Kaixo ekipo zer modu zaudete, gaurkoan nago bakarrik, edo bai. Edo bai, ez da. Kaixo nere, zer moduz. Oso ondo, bisitilan. Mi esker. Ba, hombre, zuri. Grabatzearen gatik, pentsatu dut, eta bizitaren gatik, obviamente. Espero ez, horregatik izatea ez. Hengo dugu jokutxo bat. Vale. Baditugu posit hauek, boligrafoa, Bai. orduan egin behar dugu, nor naiz jokoa. Amatxo maitia. Vale? Ez dut inor ezagutzen, baina bale, mega gota. Orduan, jarri behar dugu hemen izen bat, emango diogula besteari, bale? Izan daiteke reala, fikzioa... Bai, Karo, biek ezagutu behar dugu. bai. Jen. Karo, eta ez bali bat bere abizena gogoratzen, baina ezagutuko duzu. Erakutsiko dut. Bale? Txoin. Erakutsi dezakezu. Ez dakit enfokatzen duen honek. Karo, hau da oso partikularra da, oso guria. Ez dugu begiratu kamerara ez ikusteko. Bale, ni Bai. emakumea naiz, Bai. gaztea naiz. Ez. Bale. Ni aragizkoa naiz, beretazkoa naiz. Ufa, bale. Bai eta ez. Bale. Emakumezkoa naiz. Bai, Pertsonaia fiktizio bat naiz. bai, Euskalduna naiz. bai. Joder. Goazenen ateratzen naiz. Ez. Pertsonaia fiktizioa naiz. Ez. Maria Luisa naiz. Bai! Euskalduna naiz. Bai. Nafarra naiz. Ez. Gipuzkoarra. Bai. Kirolaria naiz. Ez. Politikaria. Ez. Eduki sortzailea. Ez. Ez. Aktorea. Ez. Bakarrik esango dizut ezagutzen dugula. Kazetaria. Bai. Erratian. Bai. Aindara. Bai! Nik maite dudan pastel edo ez dakit nola ditu bakarra. Bakarra? Bakarra. Turroiek ez duzu jaten? Ze gustatzen. Ai ba. Turroiak ez zaizki gustatzen, mazapanak ez zaizki gustatzen. Orain bigarren ronda. Second round. Txogoin. Ez begiratu, Ez begiratuko. Txoin. 20 minutes later. Eske blokeatzen naiz gauza hauetan, bale? 6 hours later. Meanwhile. Oie, bitartan esan behar dut. Zu bitartean egin gauzak. Asko gustatzen zaidala nola geratzen zaidan arroxa. Egin behar dudala berriz kolorea, baina Osea, ez begiratu nire... Bale. Baina pertsonai ona. Eske da ona. Imaginatzen biek berdin idatzeko bagen. Izango zen honena. Horrela ez ikusteko. Bale. Ez ikusten dut zure eta egiten dut grazia. Ikusi ditut euskerazko beste youtuber batzuk badaudela, baina gure artea, bastante, sin más. Asitu. Bale, benetazkoa naiz? Osea, aragizkoa naiz? Aragizkoa bai. Bale. Fikzioa naiz? Bai. Bale. Batzuk ara pentsatzen ez badut ere. Euskalduna naiz? Bai? Gizona naiz? Ez? Emakumezkoa naiz? Ez... dakit. Gauza bat naiz? Ez... dakit. Zakia naiz? Ez. Animali bat naiz? Depende nork izango luke, animali bat, ez. Bale, ez. Animali bat naiz? Bai, zure txanda. Pertsonai, marrazki izanetako pertsonai bat naiz? Bai. Txikia naiz? Bai. Bueno, eske nire ondoan bai, zure ondoan, ez, zure ondoan bai. Txikitako programa batena zen? Bai, niretzat bai. Poltsiko politazukan? Bai. Doraemon nahi! Bai! Wow, emoniz a punto! Bai, ez! Doraemon, katu kosmikoa. Emakumezkoa naiz? Bai. Bale, esan dugu fikzioa naizela, aragizkoa naizela naizta batzuk esan ez, hori izan ez? Ez fikzioa. Bale, ezagutzen dut? Bai. Ez da izango maitane. Izugarri gustatzen zait neskamutiekin tratatzea.
Ez dakit esan dizudan, baina nik ere psikologia ikasi nuen. Que susto. Ezagutzen dut. Osea, benetako pertsona da. Bizitza errealean kointziditu dezaket pertsona honekin. Ez. Ez dut uste. Osea, a ber, txorra da botako mina, Jainkoa naiz. Ez. Bueno, Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. batzurentzat agian izan zinen, pero no. Ez. Lady Gaga. Euskalduna da esan duzu baietz. Bale, nago super galduta, ez dakit norden. Bale, emakumezkoa naiz, fikziozkoa naiz, naizta batzuk esan ezetz. Euskalduna naiz, batzuentzat Jainkoa izan ninteke. Izan zintezken. Osea, iraganean, osea, orain hilda dago emakume hau? Hil zuten bai. Galdetu gehiago. A ber, ezagutzen dudan? Bai, asko! Norrakatu duten aizen antatu ni fikzioan? Bueno, a ber, akatu. Ez da gehiago azaldu. Bueno, venga, ez esan ezinetenik konturatu. Gauza guzti honek erraustegi baino kiratx gehiago zeukan, ez da? Goinkaleko aktore bada? Pertsonaia bada? Ez. Guazeneko pertsonaia bada? Ez, baina lotura izan dezake, baina ez guazeneko tramarekin, aktoreren batekin. Nago supergalduta. Ez haude engalduta! Leonor! Ez. Ainhoa Aierbes izan zen guazeneko aktore zuzendaria oso ona. Matasko, Bai, dena dago super under control. Gipuzkoarra da? Bai? Gipuzkoarra da. Donostiarra da? Bai. Donostiarra. Pertsonaia ezakit. Enaiz ni, izango. Ez? Supertxope! Pertsonaia astigarragakoa zan, por cierto. Benetakoa zinela uste zuten, asko? Bai, de hecho, Oraindik? Bueno, oraindik, ja, pentsatzet ez, baina bai, bere garaian, bai, joe. Bai, de hecho batzuk uste zuten ni youtuber, hau behakizu, guazen esartu nintzenean, batzuk uste zuten, bai, dator youtuber bat. Hani, bueno, a ber, ez da gezurra, baina ez da egia. Bueno, a ber, broma da, onartzen eta hau estrategia puntua zela haterrak lortzeko. Esara berriak esan duen bezala, haterrik gabeko youtuberra, motorrik gabeko, lanrola. Haterrak esaten da. Bai, supertxup, duela gutxi egun ginen hitz egiten, bera, eta uste ja, 10 urte, edo pasa dira. Bai, Supertxupe. zelen ikusi dugun nire bideoa 10 urte. urtekoa zen. Wow. Eta nik, de hecho, bera, ezagutu nuen duela 10 urte, zeren supertxope egiteko dokumentatu behar nintzen euskal youtuberren inguruan, zen gara hartan zen youtuberen loraldia, ez? Bai, baina ez Euskal Herriko. Youtuberena, esan dut. Eta ni hor jartzen un, bueno, a ber, inbarret youtuber batean, orduan, literalmente jartzen un Googleen, youtubers, ez? Euskal youtuberrak, eta teatzen zaita hau, txokolatezko, osea, brownie bazan, ez? Bai, jarriko dugu orain. Kaixo, Estratu Bat kanalean zaudete, ni Iruña naiz. Altxa guztietako perrejila, txiste kontalaria. Gaur, bizkotxo bat egiten ikasiko dugu. Esoratzenago, loreak por todos los leku. Ba, hola ezagutu, bida nor dago, eta esaten ziaten, indezu ikerketa eta ni, bai, dago tipa bat. Iruñekoa egiten dituena browniak. Bueno, esan zenuen Iruñekoa. Segurazki Iruñakoa esango nuen Bueno, gaizki. ez, baina gaizki, zen ibaraino ingokoa naiz. Barkatu. Egia da orain denbora asko dara madala, Bai. Iruñean orduan esaten dut Iruñekoa naizela, bihotza Barainaingoa. barra. Barkatu. Ez hori Jarauta kalea. Jarauta kalea badakizu, ez? Ez. Jarauta, karo, bai. Bai, eta taberna bat deitzen dela katu, barkatu. Donostin, dago taberna bat grosen ditzen dela kau, barkau. Pues bai, Goaz barkaura, barkau. Bai, Bai. Gaude barkau. Euskara hitz egiten zuen bakarnetariko bat zinan zu. bai. Bai, Eta jora. Eta Aiora, bai, baina Aiora zegoen gurekin... Claro, gide Bai, nintzen. bai, osea, Eta berak hasi piloa zuen. zekien horren inguruan, eta berak lagundu zigun kodigoa ulertzen. Amerikan? Draw my life, bai, ostras, 10 urte, Bai.
Wow. Hemen utziko dugu. Bai. Plazerra Ja, ze ondo! Horrelako bideo gehiago ikusi nahi baldin badituzue, eta hurrengoan, begira, esaten batekin, idaztarekin, egingo dugu. Eta jarriko dugu, elkar ezagutu genuen, elkar desvirtualizatu ginen, eguneko Argazkia, argazkia. badagola! Bai, klaro. Badago argazki hori, bai, noski baiet. Así que badakizue, like eman, Kanpaitxoari, eta arpidetu. eta iruzkina utzi, eta zuen ingurukoen artean partekatu. Hori da. Eta, izan, Zoriontsu, ez dakit. nire blokeatu nahi. Zoriontsu. Hala, ongi pasa. Agur. Aio! Aio.